ikusko dira. Hora bi bat egin dut. Hora tarteka datu ere motibatzeko. Hortxe bada protagonistak jaialdiko hirugarren eta azken partidari ekiteko prest, Angel Mari Peñari gano bota du bere bersoa, ligidilariak ere kale jiran badatoz eta lau pilotariak prest, naiz eta baina eta bizitxeak aldageletara jo duen une batez, eta azken orduko zerbait izan dute duen edo baina aldageleta jo du, baina ez denungo arazorik partidari ekiteko gorriz izango dutu Beñat Lizeaga eta Aingeru Bernaola, Urdinez, Beñat Apezetxea eta Aratzira Zustabarrena. Beñat Lizeaga Astigarragatik dator, Mundarro klubetik, Aingeru Bernaola Mañaritik, Beñat Apezetxea Goizu eta Goumore onatik eta Aratzira Zustabarrena hemen, Tolosa ondotik. Alegiko Intxurretik, hain zuzen ere, gogoratuko dugu, Beñat Garmendiaren utxunea dugula, final honetan Beñat Garmendia zen jokatzeko, baina atz baten minduen ezuko egin behar izan dio, bertan bera utzi behar izan du partidua, eta Aingeru Bernaola ekarri dute ordezko lanak egiteko Berme handiko pilotaria. Asier, hirugarren finala hastera doa, gorriak batetik, urdinak bestetik, ea ba, hau ere final bat on bat ikusten dugun, zer espero dezakegu? Final irekia ez, bi aurrelari oso bizi eta bi atzelari seguru batzen, beraz ikuskizun eder bat eskaintzen diguten. Bi aurrelarien gorputzetan badago aldea, Beraz, ederki ugatu duen lehenengo tantoa, Beñat Lizeagak, hau ekain Lizeaga profesionalaren anaia dugu, gorputz, baina erakutsi du, hotzeaz gain, tantoa ukatzen ere, badakiela. Eta gainera oso aurrelari ausarta da, partidu hasieretan oso bizi jogatzea gustatzen zaio, abantailetxo hartzea, final aurrekoetan horrelaixo egin zuen, eta Zaldibarren ere bai, eta ikusiko dugu. Maila handia du, Maila handia du Lizeak bai, baita Apezetxeak ere, besteak beste, Uarteko Lauterriko irabazi berri du, Diario Askoko txapelketa ere lehengo astean irabazi zuen, Bernaolaren kontra gainera, eta etzen gustora geratu Diario Askoko finala jokatu ondoren esan zuen, hobeto jokatuta marginal partidu galdu izan dituela, baina tira, txapela etxean dauka, eta jarraipena eman nahi dio Apezetxeak, atzelari izango dira Zustabarrena, Alegiarra eskarmentu handiko pilotaria bera, eta Bernaola bera ere, Berme handiko pilotaria Diario Askoko finala galtzetik dator, baina konfiantza betean ari da, eta ea ba, momentuz lehen bitantoa gorri. Lehen Aranbarrigatik esaten genuen, sakez mina handia egiten duela, Lizeagatik ere gauza bera esan dezakegu, begira orain propio zabalera. Ongi eskatu eta ongi gozatua. Oleaz, ira Zustarna, aire sartu da Apezetxea. Baina ausart bi aurrelariak. Ikuskizuna ikusiko dugula ematen du. Bai, ongi ekin diote. Bi atzelariak antzekoak dira, Asier, sendoak, golpe pixka bat akaso falta dute, baina hauek
apenas galtzen duten pelotarik eta oso sendoak. Bai, oso sendoak, aratz, bueno, esperientzia ondiokoa, ja da afizionatu mailan punto-puntan xente daramatzena. Bernaola gaztegoa, baina aipatu duzun bezala bi atzerai seguru eta langile. Eta aurrean aldiz, bueno, ikuskizun handia ematen dute bi pelotari, apezetxea badakigu, Asperen inguruan badabilela, entrenatzen eta bar, neinaut aldiz Baikorekin. Eta, bueno, hauek ere izango dute, erakutsi nahia. Lehenengo tantoa hor txeritsi da urdinentzat, boleaz sartu da Lizeaga, baina kale egin du eta min hartu du gainera, behatz batean. Horreskatzen dio pilota lagunari, oteka pixka bat probatzeko eta kolpe txarro bat besterik ez da izango, baina mingarria izaten dira. Zu bere behaz txikiak zuzen dauzkazu, Asier edo? Txikia bai, hau pixka bat aukerra dago, baina, bueno. Bizakit aurraren kasuan sinale hona txarra zer den. Baina eta pezetxea, sakean, azpirik, Lauterriko sakea zirudien horrek. Ongi eramandu, baina gora joan zaio, eta momentuz, partideko lehen berdinketa eta bi aurrelariek tanto bana egin dute saketik. Orain arte, apezetxea gogoratuko dugu, Unax apeztegiarekin, hasi zela txapelketan, eta oso urruti gainera, final 16-enetan apezetxeak eta apeztegiak lehenengo partida Iker Egiguren eta Irazustabarrenari irabazi zioten. Hurrengo partida, final laurdenetako ezin izan zuen jogatu apeztegiak eta Irazustabarrena berak ordezkatu zuen, beraz apezetxeak eta apeztegiak final laurdenetan kanporatu zituzten Etxeberria eta Azpiroz. Hurrengoan finalerdietan Rekalde eta Izpuru eta finalean berriz, pentsa ze finalerdi irabazi zuten. Irribarria eta Lozaren kontra irabazi zuten. Eta Lizeak eta Garmendiak berriz, bi partida irabazi dituzte orain arte. Julen Alberdi eta Bernaola beraren kontra lehenengoa, eta Unai Amiano eta Sotinen kontra finalerdia. Beraz, bi atzelariak partida galduta daude txapelketa honetan, baina bata Garmendiaren ordez, bestea apeztegiaren ordez, hemen ditugu. Bi eta hiru urdinak aurretik eta dagoeneko sakez, bi tanto egin ditu apezetxeak. Azerantzuna. Ikaragarria izan da, Ikaragarria Ze eta gaia, Ze gaia zerrez eta intentzio guztiz gainera, Hortxe, errepikapena, begira. Ze gatza eman behar zaion pilota horri, eta gatza eman bakarrik ez. Neurtu ere bai, angulo guztiak ukorea izan da. Ze sasoia, ze gorputze, Txer, zuk hartuko zenuke, gorputz, hartu zuk ez, esan nahi nuke, lantzeko gorputz hori zure hartuko zenukela, zuk ere gorputz ederra. Horrako sasoia ere bai. Gorputz hori hartu nik hartuko nuke. Horrako sasoia ere bai. Bernaola, bizi. Ongi atzeratu, Irazustabarrenak, eraman. Kerrez, atzera, nio, hori da sasoi hori. Ia zazpian bote. Agintzen, gorriak, ez da ongi jarri Bernaola. Eskatu, Aratzek. Ongi atzeratu, nio. Fresko, Alegiarra ere. Hortxe du beste aukera bat. Ongi aingeru. Sendo bi atzelariak momentuz. Sartu egin da pezetxea, luze jodu gantxoa. Berriz ere aurreratu, pasatzen utzi dio pilotari. Atzera Irazustabarrenak, goleaz, Lizeaga. Garrote ematen dio pilotari, eta agintzera pasada, ezkerrez jarri da. Eta erabakirik onena izan akaso, asko zabaleratu delako pilota, baina konfiantza dauka. Bila joan da, gustatzen ari zaiten Lizeagaren jarrera, Naiz eta jotzailea izan, erasokor. Oso ausart. Horrela eixi da bere jokatzeko era, eta ez zaitu iruditzen hori aldatu urdenik. Baina askotan lasaiago jokatu edo zentzu handitxeagorekin jokatu, baina bere esentzia hori da. Erasokorra izatea, oso jokatzea, eta hori ezin du galdu. Gaina. Gira horrein ez, ere gantxo autorea, ojadarekin erantzun, apezetxeak bera joko du pilota, baztertu egin zaio, ai ama. Zortea lagun izan, alako pilota eraman eta gero aukerako aztuenean,
kale baztertu zaiolako. Bai, hor nahiko lo harrapatu duen jaut, Iñaku horrekin, ez da azkarri bili jaut, eta gero hortez, ezkerro masortu zaio apezitzari da ezin eraman. Lehentxeago jotzeko pilota zen akaso, baina ez du asmatu, Goizuetarrak aztia da horra aurrean, efektuarekin ere kontra nola erantzun dion. Ezker gantxoa ongi markatu izan da, baina urrundik. Erasura egarro da apezitzari. Aurretik gorriak, berriz ere, 4 eta 3. Lizeaga sakean, hau ere Baikorekin ari da, Xier. Bai. Ez etxe asperekin ari demezela, Baikorekin Lizeaga. Naia profesionaletan du, ez dakizuk ez duzuken zitu berarekin, ez? Ez? Ongi aurreratu da pezetxea, baina ez da sartu. Ongi Bernaola, haure pilotaria da, lehenko hasten dire euskoko finalean ikusi nuen eta gustatu zitzaidan. Irabazteko zorian izan ziren lana eta baztertu eta oso pilotaria da bera. Bila Lizeaga txokoan dotore, eraman, zeinen ondo bota duen gorputza lurrera, Da, zeinen ongi kokatu azegoen Bernaola txokoa zintzen, Atzera, ez dute ongi elkar hartu, eraman Lizeaga, gaukerako apezetxeak. Goizu eta guzti hemen dagoela, ematen du. Eta astigarra gardia. Eta ze tanto, Asier, ze tanto ikusi dugu. Publikoa, txaloka, ongi merezita gainera, zuloa bat zegoen, baina hain ongi egitea ez da erreza, Tanto negatik bakarrik merezituen gaur Tolosara urritza. Ala xe da, 10 euro gaintzea, sarrera. Hori da. Ederra. Ongi aratzira zuztaren, hau ere afizionatu munduan urte asko daraman pilotaria da, pentsa, ni berarekin ere konzitu dut. Eta hori igarri egiten da, esperientzia hondiko pilotaria. Eta aurrerari gaztea guntzat, oso ongi etosken dira. Goixo baietz. Zer nahiago izan dezu, jotzailea edo sendoa, nik askotan ikusi izan zaitut Jon Erasunekin jokatzen eta hura sendotasunean berruan, hura zen. Bai, zelantzari, bai. Oso ongi eramana, gaiztoa zen, baina zein ongi eraman duen Bernaola. 2, 3 eta 4 momentu honetan markailua. Eta Bilboko Deportibon, 13 eta 9, Elorrieta Zabal eta aurretik. Hori ere puntu garrantzitsua ba, pentsa Ezkurria eta Rezustak 6 puntu dituzte, Elorrieta Zabaletak 5, Laso eta Iztueta hor dira. Aurreneko postuan eta lehen biletan sailkatzea garrantzitsua. Eta Iztueta ipatu duzuela, hemen txeda, frontoian Iztueta, Eke Artola ere bai, hauak ere gesturatu dira. Halaxe da bai. Orain honetan Lizeak luze jodu bolea, bizi-bizi eta bien tartera joan da, eta hau ere egindako tantoa, lehen aipatzen genuen bolea motzak, luzeagoak, eta hau bolea bikaina izan da, Xier. Eta bi aurrelariak aritzizki dute, beraien armen berri ematen. Orain arteko bi partiekin alderatuta aurrean joku gehiago ikusten ari gara. Bai, asko ez gehiago. Aipatu dugu, lehen partidan atzelariak izan dira protagonista nagusiak. Bigarrengoan esango nuke, aurrelariak ere luzetxo. Eta lehen zaipatu dugu Asier, bote oker bat egiterakoan luze egiteko aukera bazela, hemen ez da aukerarik, bote okerra egin dio, eta luze sakatu du. Hasiera honetan, berdinketa gabiltza Jaun Andreo. 2, 3, 4 eta 5. Bai, hor konzentrazio falta apur bat bai Iñakun partetik, bote txarra egin dio eta uste nahi eta joan dela pasa egitera. Hain errez pasatu du, zazpiterdi ere pasatu du. Baina gaia behar da, bote txarra egin du, errez egin du bai. Apezetxea sakera, ezker horma baliatuz, motxean. Momentuz Lauterriko sake estiloa egiten ari da Goizuetarra. Ezkerra ere sartu da, nik uste laguntzeagatik sartu dela, erasora joateko baino.
baina huts egin du. Nik uste hor luzean jo nahizuela ezker gantxoa, bueno, aratzi pilotaka bat kendu eta ina zabalean behartzeko. Beti dira antzaiak horiek, urrutitik, nikak finkatu gabe zituela jo du eta ez du bat ere gozatu. Halaxe da, ez du bat ere gozatu eta min hartzeko izaten dira pelota horiek ederrak. Berriz ere aurretik markailuan gorriak, hortxe dabiltza, tanto batez aurreratu, gero berdin du, batez aurreratu, berdin du, ezin dute ies egin. Eta ea, berriz ere olatuan sartzen diren bi aurrelariak, azken hiruzpalau tantoak gutxak izan baitira. Ikaina. Haze gantxoa. Hori da gantxoa. Sake errematea, beti ala eskatzen dugu eta, Oitik bera, anguloak bika bilatuz. Batez ere ze angulo eman du hori, Ze angulo. Hori zago harrapatzeri, bertan egon izan da, motoan ere ez. Ezker gantxoa hain goitik harrapatzen denean, pilotak hartzen duen anguloa. Bigarren botea bitik aurrera. Gainera goitik harrapatzea oso izan dut, honek oso goitik harrapatzen baitu. 2 metro izango da eta gainera besoa gora luzatuta. 3 metrotik jotzen du pelota eta goiti bera gurutzatuan. Ez ere eta pelotari geixiago jaizten uzten baduzu eta kostau botik jokatzen baduzu, jada ezin duzu angulo hori eman pelotari, orduan aukera gehiago defenditzen ari den pelotari entzako. Partiduko bigarren sakea tantoz lortu duena Lizeagak, apezetxak bi tanto baitu sakez eginak, beste bi Lizeag ere bai, eta azkeneko minutu hauetan Lizeaga bera, baba giltzetik ateratzen, sakez zein sak errematean, beste abiadura bat ematen dio pilotari hasier. Bera sartzen ari den, erritmoa bera markatzen du, duguna ez, beste dira bat ematen dio pilotari, badakigu, honena bezalaxe garren ere egiteko gai dela, askotan, ebakitxarrak edo urrutitikan oso zaiak egiten alegintzen delako, eta horrek ikuskizunaren parte ere bada ez, eta horrein gozbentzat alde egiten ari da, aldeko ondo doazkio eta jarra dizela. Eta atxedesetean ikusi dut, platanoa jaten apezetxa, zuk ere baite zenuen ez? Ez ditzen zalea. Beste bat dut goruan. Lau ostordu lehenago bazkaldu eta beti tipa utxik, aldela utxik. Batzu badira, bai platanoa jaten dutenak eta apezetxa berari ikusi dugu platanoa jaten. Oinatz bengotxa bera askotan partida bera horretu. Berriz ere, bizi-bizi sakea, ongi orain honetan Irazusta barrena. Agintzen, Bizkaitarra. Momentuz ez, Bizkaitar bakarra, gaurko jaialdian, Ernaola bera, Mañarikoa. Aukerako apezetxeak, hor eramango du Bernaola, hor sekulako konfiantza dauka. Bai. Eraman ez ezik, kendu ere bai. Ongi eskatua, ongi utzia eta ongi gozatua. Irazusta barrena, azpiterritik, ongi. Sartu egingo da, begira berriz ere. Eta eraman! Ze pilota eraman du. Ekarekin, bainat. Ikuskizuna. Maia handiko tantoa. Hau ere, goiti bera jotako ze gantxo izan den, Hau pilotaka bikain ikusi ditu. Lehen esan duzu orduak sartzea la sekretu eta ikusten da, orduak sartuta dagoela, Berriz ere pilotaren bila. Ez da ongi jarri. Atzera Bernaolak. Apezetxaren defentsa ere nabarmendu beharrekoa. Aipatzekoa. Eta ze gutxi behar duen erasura pasatzeko. Zabaldu baina ongi aurreratu eta bera erasora pasa. Barruan ote? Bai, barruan da. Hori ez. Bai. Ongi bildu du botiboleaz, goiti bera, ezker hormara eta garai deseokian tira dio golpea Bernaolak. Tanto bikaina. Eta merito ondiko tantoa aurrelari guztutarra joatu dira. Dudari gabe.
aurrena defentsan fin, eta erasurako aukera txikina izan duenean, aurrena ezker gantxuz behartu, eta gero motibola izan baitu. Bai, jauna. Bi atzeleak seguru eta bi aurrelariak ikuskizu polita eskaintzen ari zizku. Orain arteko finalik onena, gaurko arratsaldean. Adin hauetan ere akaso gertatuko da, orain arte ikusi dugu urduritasunak eta eragin diela pilotariei ez galtzera jokatu dute, bueno, ez guztiz, baina ez galtzera, baina adin honetan ja zerbait nahi duenak ez galtzera jokatzea ez du nahikoa. Batez ere bi aurrelarien kasuan, ongi jokatuta irabazteak balio die hauei, enpresa profesionalekin entrenatzen ari dira esan nahi. Zerbait espeziala erakutsi behar daukazu eta enpresak ez normalan ez du bilatzen irabaztaile bat, baizik eta ikuskizun. Bai, eta enpresa bilatzen du pilotazalea nahi duena. Hau xelen aipatzen zenuena, egin eta galdu eta egin. Orain ere esango nuke beharra ondirik gabe ez, urrundik olea sartzean du dago, baina batik metro batera, 2 metrora jo eta jarrai dezako pilota. Ongi ipatu duzu, ongi laburtu duzu, baina bera halakoa da eta tanto onak egiten ditunean txalo jotzen dugu eta egiten ez ditunean, dago besterik. Partida berdintzeko aukera urdinentzat. Hiru tantoko abantailatxoa lortu dute gorriek, baina dute aprobetxatu eta sakean apezetxea, pasatzen utzi. Gora, joan zaio Bernaolari, esateren ondan, sake gaiztoa zela, baina halako konfiantzarekin erantzun dio, baina gora. Bikain, erantzun bikain izan da, baina gatiko joan zaio. Zortzinakoa, markagailuan. Berriz ere berdinketa, 2, 3, 4, 5 eta 8, ez dut norrek amore eman nahi. Eta Lizea berak duela sake aparta, abiadura apartekoa, baina Lizeak 2 ditu sakez eginaz, eta apezetxeak 3. Ere ongi sakatzen du. Oso ongi. Azpitik ateratzen ari da. Berriz ere azpitik, horrengoan airez erantzun dio. Barruan, bai frontixean eta bezkerronan, larri zen baina. Atzera, Aratzek. Atzera berriz ere, ongi, irazusta horrena. Bi atzelarien papera esango genuke dela, isil-isilean lan zikina egitea, alik eta gutxien galdu eta hor izkutuan egotea aurrelariek partida erabaki ezaten. Hori da, eta aurrelariek untuzten horiek betetzea. Hala da. Txokora berriz ere apezetxeak, erratuta dago txokorretan, larri zen, baina barruan. Aingeru. Ederra, pilotaka dago. Zazpian pumpa, amarretik garatzek eraman ezkerrez. Lizeak aukerakoa. Txokotik txokora. Ongi apezetxeak, eka bizkorra ditu gozuetarrak. Eta pilota ere jokatzekoa, senior mailakoa izateko jokatzeko pelota. Otxe erra du gainera. Zabalera joan atzen zuzenean Lizeaga, kontraera son ederki, boleaz, kendu buruak. Ederra. Ze abiadura. Eman dio. Ikeragarria eman dio. Kanpotik akaso ez da, zematen, baina ikeragarri izan da, hori da ziba hori. Hemen ikusiko dugu, zuzenean txokora joan zen, kontraera soan zein ongi, eta hemen hortzen apezetxea, baina hankageldian hanketara etorri zaio pelota, ez zuen aukerarik pilota hartzeko ere. Atzerak atera dugu. Ederra tantoa, eta ikuskizun politia eskaintzen ari dira bai, lau pelotariak, atzelariak, sendo, aurrelariak galdutako pare bat baituzte, baina nahiko inspiratuta jokatzen ari dira esango genuke eta publikoa pozik. Horixe garrantzitsuena. Horixe aipatzen nahi joan, jaialdi hasi dela ja 3 ordu igaro dira, baina esango nuke, jende gehiena oraintxe dagoela. Bai. Seinale hona da hori. Jendea gustura dagoen seinale. Bai, hau beto, no? Halaxe da, bai. Ez du inorrek alde egin eta gainera gehiago etorri. Ikusi horra, Ez da sartu. Atzera Bernaolak. Bernaola ederki luzatzen pilota,
Oso ongi egiten bere lana, Ongi irazuzta horrena ere. Jokoan sartu apezetxea, ongi boleaz. Eta ongi itxaron dio, baina ez testuan sartu pelota. Bederatzina, markagailuan. Esango nuke bi aurrelaren artean, ez dira handiagoa duela, Eñautek, erasurako. Beste abiadura bat. Baina segurtasun handiagoa duela apezetxea defentsara. Partida polita ikusten ari gera, ez dugu esango oso gogorra dijoanik, tanto gogorrik ez dugulago ikusi, baina hemen ere fisikoak zer esana izan dezake, bigarren zatitik aurrera. Eta hementxe markagailua bederatzen dugu, eta Bilboko Deportibon, Ezkurdi eta Erazusta 14, Elordi eta Zabaleta, ez horren beste. Bai, ere kontua gogor eta kontu garrantzitsua eta inork ez du galdu nahi. Sakean, apezetxa, bolea zerantzun, Lizeaga. Zerantzuna. Eitarean jarri du. Ongi aingeru ere. Ongi, ezker eskuin. Goiko losan nola jartzen den pilota. Geratu ere gaude. Bolearen bila Lizeaga, sartu egin da eta Zabalera jo gainera. Baina bizkorra, hanka bizkorra egitu apezetxak, ongi prestatutako motila ikusten dago ere. Honen aita ere afizionatutan 1000 partidu jokatutakoa, 1000 gora. Lehengoan esaten zioten, baina eta apezetxari diario askoko lehenengo torneoa, bere aitagira bazizuen. Bera, Ormabikoa jodu apezetxeak, ez honegia, baina beste Ormabiko batekin kontran nola erantzun dion. Lizeagak oso politia hau ere. Oso politia eta inor gutxik espero zuena hori, eta hori du Eñautek. Denok espero gure zirrizta batekin erantzungo zuela Ormabiko hori, baina berak ere beste Ormabiko batekin erantzun du, eta denok apezetxea bera ere, arrebatu du. Duen asko falta, baina Lizeagaren pelotakadak beste abiadura bat daramate, hori ikusi egiten da. Bilpilean dugu partida, ea lan erdietara aurretik nor ailegatzen den, zein bikote iristen den, atxeden setean ditugu, eta bien bitartean zozketak egiten ari dira pelotalekuan. Bi bazkariren zozketa, hartuko genuke, Ixier? Inateke. Hiru aberotzen ari da Tolosako Beotibar pilotalekuan. Publikoa gustora, frontoi barruan nola ez. Gustora egoteko moduan gaude bai. Miguel Soroaren oroimenezko 11. ekitaldiak bildu gaitu hemen. Eta ikusiko dugu, historikoari begira egon garenean esan dugu, 10-tik 8 pilotari profesionaletan izan direla, edo direla, eta hemendik jauzia nortzuk ematen duten urrena. Bai, nik uste bi aurrelariak boleto asko dituztela. Etxea azperekin eritzen dela. Bera, urrenengo bat esateko tarmentzat urutazetik gertuen, eta baikoaren kasuen, txea biltza ez. Miano, Eñaut Lizeaga, eta orain bueltan dagoen, Zubizarretaren naia. Hori da, lesionatuta egon da, Zubizarreta bere ere, baina publiko da. Maila hondiko pelotaria, eko beste bat. Sakea, hiesein dago pilotak, zuen ba, misterio hondirik sake honek, zuen misterio hondirik ez. Ez baita indarra hondian ateratako sake izan, horregatik eramatera joan beharrean zerbait gehiago egitera joan da Irazusta horrena, baina ez pungi jo eta
ies egin dio pelotak lan erdietan aurretik. Gorriak 11 eta 9. Bigarren erdia falta oraindik ere. Lan handiak falta dituzte. Terri Franco Gotaberra txapelak bururatzeko. Sakean egin Lizeaga. Bizi-bizi oraingo, hau bai, hau sake gaizto izan da eta hau eraman berriz. Berri izaten diren gauzak. Atzera Bernaola, gerri-gerrian jota. Zazpian bote, 10-etik, Irakustarna, gainean dau ere. Moztu pilota, ez du ezker hormaratu ordea. Ongi eskatutakoa, atzera berriz ere Bernaolak. Ze konfiantza ematen dion aurrelari bati, alako atzelari bat edukitzak, Eskatzea bakarrik, gero egi aprobetxatzea ere bai. Hori da. Alaxeari da. Moztu, baina aurreratu egin da pezetxea. Olea zorain luze jo nahi zuen. Saiatu nahi du apezetxeak joera aldatzen, tantoaren joera aldatzen. Baina agintzen ari iragorriak orain. Eta badirudi pixka bat partioaren inertzia horretara bideratuta dagoela, Bere burua saldu du. Atzera apezetxeak. Aurreratu orain, txokoan utzi, eskatu Bernaolak, eraman, eta gaizto jarri gainera. Lizeaga orain. Ez da ongi jarri baina barruan da pilota hori. Badu tokia. Ongi araz. Olea Lizeaga, bizi. Bernaola, hautik, ezkerrez, atzera. Tanto bizia benetan, balio du tantonek. Ongi airearen bila, txokoan, eta txapara joan zaio. Eginda zegoen, oso ongi joan da, oso ongi utzi du, baina ez da osmatu. Oso ongi joan da, movimenduak ere oso ongi egin ditu, Dotore, eta merezi zuen egia esan, opa gainen izatea. Dotore izango zen tantoa. Bai, merezi zuen, baina tanto guztiek berdin balio dute hemen, eta tanto bakar batera, urdinak berriz ere. Alare ze ongi joaten den, hori faltan bota dut orain arteko partietan eta ze ongi joaten den. Atzetik aurrera. Suabe, goxo utzi du pilota, ederki pausatu du, baina txapara ies egin dio. Berriz ere, euren pilota atera saskitik. Eta baina eta pezetxea, sakean. Luze, ezker hormaz baliaturik. Eraman. Zera, Irazusta horrenak. Piloteoan bi atzelariak. Hor da operakoa gainatek, bi pareta, ikusi egin dio. Eta ze ongi, Ikain. Altua dela, handia dela, baina mugitzen da. Sasoia, sasoia zegoek hor? Bai, zegoek. Hala. Nabaririk. Eta haratze beste huts bat. Bai, gutxitan. Garesti ateratzen dira huts hauek, luzera, eta ai. Bai. Ez dute partida berrintzerik lortu. Horretarako aukera bat zuten baina. Motibatuta ikusten dugu Lizeaga, Einaut, laguna animatuz, eta bere burua ere bai, noski, nola ez. Ez, tarritzekoa, lehengo astean diario asko finalak izan genituen, Zumarrako udal pilotalekuan, eta gaur Tolosan ere, ez du inor galdu naiz, sake atera duen orain honetan, Zabalera, motxean, arriskatu egiten du, baina askotan, asmatzen du sakean batipat eta meritu handikoak ematen du sake ez izan da ez duela inbeste meriturik tantoak, baina bai, meritu handiko tanto hau ere, Zabalera sakea eginda, ezin izan du ezer egin, Irazusta barrenak eta ezarri putzuren bat utzi du, aurrean, baina eta lehortzeko eskatu, inork ez duen minik hartzen, horixe, ez genuke behar behintzat. Berriz ere sakean Einaut. Ote, arroa egin, eta pezetxeak gairez lagundu dio, ongi. Zera, Bernaolak.
Eraman, airearen bila, berriz ere egoki. Eta ongi jartzen ez denean, ongi ateratzen ez zaionean, usten ere badakie, Asier. Orain sartu, Barruan. gaina. Eraman du apezetxak. Ongi, urdei azpikoarekin jota, gara batean esaten zen zela. Ea, berdera. Bai, hoxe. Ederra, ingeru. Nia ipatzen genuen, gorriek bizkarra erakusten, orain, normaliko bere burua saldu du. Bai atzean eta bai aurrean gehiago luzutzen dute pilota. Aingeru berare baina egizio. Eta distira handiko atzelari bat, ez du esaten duguna garagarrizko pilotaka jotzen, baina bai oso esku gozoa eta beti izentzu. Ez eta opari egin duen orain honetan, ez zuen misterio hondirik pilotaka da horrek, baina opari egin du, ies egin dio, eta bizirik jarraitzen dute urdinak, bizkarra ikusten ari dira urdinak, apezetxak aukera gutxi du bere joko egiteko, baina lana ez dago beste sekreturik. Bai, eta hortxe da, bitantora bagarrik. Partida oso irekia, bizirik. Halaxe da, halaxe denez. 3 ordutik gora jaialdiak, baina pilotazaleak gogotsu partidako final honen azken zatia ikusteko. Bernaola. Huts, orain ere, azkenekoa halaxe huts egin du. Kerrez. Eta orain ere ez da ongi jarri eta oparia. Baina eta pezetxeak sakez egiten duen laugarrena. Sendoa zela, baina azken bi pilotakadak berak huts egin ditu eta galdutako hori etxek ditu. Bainari harrek. Berriz ere sakera, pezetxea. Ezker hormaz baliaturik, oraingoan ere, motx-motxean, orain ongi moldatu da, Bernaola. Irazu Zarnak, eutxi! Ea, nork agintzen duen, ongi aratz. Dominatzera pasatzeko aukera. Ederra, pilotaka da, ederra. Gainean da. Ea bainatek zer eskontzen dugu. Atzera honek ere. Bizi jodu, Nio! Biziat edo zaio, Asier. Oso bizi. Eta goiztu eta gerotu beharrean, txaloka, nola ez. Beste berdinketa bat baitugu markailuan, Larritxa marribili dira urdinak tanto batzuetan, baina berriz ere berdinketa, 2, 3, 4, 5, 8, 9, eta 13. Bizpairu tantoko aldearekin ibili dira gorriak, zirudien, eina hot espiratuta zegoela, baina Bernaolak 2 opari egin ditu, eta orain, baina eta pezetxeak atzen horretako tanto honekin 13 ezarri du, berriz ere 13an, komeriak. Bai. Hau lehenengo pasatzen duena gire baziko du. Hala esaten du, esaerak, ea ala den, ea nor pasatzen duen. Aurreko bi finaletan horrela eixi zen. Bai. Mairuan gaile ditxoa. Amairuna ez dira egon behintzat, orain honetan bai. Erresto egin duen sotamanoz. Baina arte paretarekin, ezker hormarekin sakatzen ari zen, apezetxea orain honetan. Zen sakadu, baina sotamano. Galanta. Izegarena. Deja zabalera. Iraman. Sartu egin da, laguntzea batik gehien bat. Atzera, botez jartzera bagidu, komeriak, federatzean. Izango du, azpian. Ezkerboleaz, Asier, ez du asmatu, ezkerboleaz ere izango du konfiantza, baina zait oso egoki eruditu. Ez, netzako onenak ino egiteko pelota zela. Aratzi txu amazi joan txokora, pelota goitik bera etorria zen. Bernaola ederki gozatzen ari zaio eta aratzi utzi zen bazion.
tantoa egine izango zuela edo hurrengo pelotaka da oraindik eta eskurago izango zuela. Aspaldiko partez urdinak aurretik ditugu, aspaldiko partez. Eta krisialdi honi irtenbidea topatzen dioten horriek. Hiru errentanto horretan geratuta daude, eta zerbaiten premia badute. Motx-motxean berriz ere. Baztuen, bila joateko aukera, baina ez da usartu. Atzera irez ustabarrenak. Orain ere bai. Aragi. Baina zabalean itxaroten dio askotan. Bai. Karre ezagutzen dute. Txura denez. Eskatu Aratzek, pasatzen utzia Pesetxeak. Gorputza giratuta atzera. Partiago pilota gaderik onena. Eta ematen du dinamika pixka bat aldatzen ariote iren, beira. Ez ustabarrenaren pilotaka da. Ea, bainat, txokoan oraingoan. Ongi. Defensan, Izeaga. Atzera. Iparetarekin, golea zerantzun. Ez du asmatu Pesetxeak. Erdi-erdian utzi baitu, bere burua salduz. Iraz ustabarrena. Tortzitik, Gerriko ere askatu zaio, Aratzi. Eta gora, Izeagari eta ai. Komeriatan dabiltza gorriak. Lanari usten diote urdinek, ez dute aparteko distikarik erakutsi, baina lanari usten diote eta gorriak beragari dira. Utsu egiten, Bernaolak pare batok pari egin ditu. Pilotaka da batean, gero Saker restoan ere bai. Lizeagak txapa jodo batean, gero ezker goleaz ez du asmatu, orain honetan gora ies egin dio. Eta opariak eta bitantoz aurretik urdinak. Aipatu dugu partidaren lehen zati horretan horiak agintzen ari zirela, baina urdinak eutxi iru tantora, hortxe mantendu dira, eta orain gorien opariak etorri direnean, itanteko aldetxo hartu dute, berein alde, eta momentu oso honean gainera. Momentu oso honean, bai, orain eusten saiatu beharko dute, eta gorriek konfiantza berreskuratu, errezta erresa izaten, ala konfiantza galdu eta berriz berreskuratzea. Nik uste orain atxeen alditxoa eta gero, tanto honez ere esan izango duen. Tanto garrantzitsua izango dute jokoan, ezpairi gabe. Eta gero kontuan hartu beharrekoa da, eskuetatik eta ere zer moduzute dabiltzan mutila, batez ere bi atzelariak partidu asko joatzen dituzte hauek. Aratze gainera esente sortzut izan du, eskuetatik. Azken tanto honetan, ditu partiduko pilotaka honenak, eta hori beti herri hona da. Eta Bernaola ez dut uste inugo aratzori duen eskuetatik. Ez du ematen behintzat. Eta Bilboko Deportibon, 19-15, Ezkurrietarrez usta aurretik, aldetxo hartu dute. Hortzi eta bihatzetik joan dira, baina erreakzio bikaina, baina da Pesetxea, ezker hormaz berriz ere. Ea pilota ona hartzen duen, ez, baztertu egin zaio, atzera, Aratzek. Eta pilotak gastatzen ere ari direla ematen du eta hori urdinen mesederako da. Kanpora, kanpora. Estiratxoa bai pilotak da, baina lehen esaten genuena. Kontroli gabe. Eta badu azkie. Aipatu dugu, tanto garrantzitsua zela. Eta... eta mairu eta horrein sakea. Sakea eta konfiantza galduta gorriak.
batean, baina eta bezetxea eta kanpora Beretsuak. ies egin dio berriz ere oparia eta opari asko egiten ari da, ez baitira, tanto asko egiten ari Urdinak. Ez, aipatu duguna, ez? Hauxe du inautek, ez? Honena eta txarna egiteko gai dela eta horixe, pena, bai, orain ari handiak momentu garrantzitsuan gainera. Eta txorakeria irudituko zaia ematen zuleri, baina 13 tanto honek badu zerbait, nik ez ez alperri hitz egiten, 13 eta 10 aurretik joan dira. Azkeneko 7 tantoak Urdin izan ditugu. Gaune erabakigarrian sartuta dago, urrengo 2 tantoek urrearen balioa dute, edo sartzen dira partidan eta bizirik eusten diote korriek, edo hanka eta erdi txapelaren bidean dituzte Urdinek. Ontz gelditu zaio nahiko egin du, pilota ederra du, baina Azkarra giroen ere. ez da asmatzen ari, Ez. zea horietan, Eskatu Aratzek, eta Aratzek bai egin duela beti goran nabarmen. Bai. Eta oso berea du hori, Bai. Partidetan sartzeta Kosta, ziran Gozakaitz. Oso diesela dela Bai, esango genuke. bai. Eta normalean Martijaren antzera, apurrat. Martija bera ere partidu amaieretara hauitu giztera. Eta bazen garaia, azkenean egin dute tantoa gorriek, hainbeste behar zuten tantoa. Beharrezko arnasa emango dit tantonek. Ongi egin du jokaldia txokote txokora pezetxeak meritu handiko defentsa erakutsi du Lizeagak, eta gero Bernaolak azebolea jo duen, Zabalera. Erasoarekin erantzuten saiatu da pezetxea, baina kanpora ies egin dio Zabaleko Ñakuak, eta orain ikusi egin behar, sakea, abiadura, gero eta pelotaka da gutxiago jo tantoan, hobe gorrientzat, eta Lizeak horixe baliatu behar du, sake errematea. Hori da. Aprobetxatzen duten orain. Ez dut ikusi pilotarik aldatu ote dutenik, pentsatzen dut, baietz aldatuko zutela. Begira, Zabalera, motxean, baina berme handiko pelotaria da, Azken jarri du. Ia dominatzera pasada. Hala. Txokora eta berriz ere txapezetxeak ederra Bai. zen hau ere, baina akaso hainbeste arriskatzeko premiarik ere, Bai. lehen esan duguna, ikuskizunare hemen nahi dute eta... Bai. Erremate bikaina izan da, eta autor egin du. Agian presakagi, behar handirik gabe, bai. Baliteke, baina... Beti izan duguna, gainen izen bazen txalatuko genion. Esate genuen, Bizpahiru tanto behar zituztela gorriek eta hortxe dira partidan sartuta. Sakea, luze, txaiterdian bote, esoak uzkortuta, baina eraman. Pilota zailera sartu da Lizeaga, atzera orain, eraman Aratzek, ordu beste aukera bat. Barruan, bai, eraman, atzera, pezetxea bera defensan. Eramango du. Urnaola, eraman, Beñatek, sartuko te da ez, pasatzen utzi, atzera Bernaola, aire hartuko du Aratzek, eraman, golea Zabalera, baina betiko ez gara aspertuko esatez, bai ama, opari gehiagi, Baltasar edo zertaz, azorratu zaigun Lizeaga, gainean izan ezkero, bai polita, bai zoragarria, baina... Baina izan bazen frontoia eroriko zen, baina... Amazazpita amabost, atzetik, tanto oso garrantzitsua. Opari galanta. Opari galanta, bai. Berriz ere 3 tantoko abantaila Urdinentzat eta hauei tanto egitea garesti dago orain erakutsi duten zela, beraz. Ez da erresa izango haue finala galtzea. Airez erantzun dio, pezetxeak eman dio, atzerak atera du. Eskatu Aratzek eta atzeratu, ongi. Ongi egin du. Pasatzen utzi dio.
Lizeaga bera, atzera etorrita, goleaz laguntzen. Hien tartera nahi gabe jotakoa, ondi modatu da Lizeaga, Aratz. Herriko lotu gabe dauka, baina lotuta dagoena bera da. Frontoiari txatxita ari da, ez du pilotarik apenas galtzen. Nahiko lan orain. Sotamano, zurgai azpikoarekin, gainean dau ere. Ez du aprobetxatu, ez du bateria aprobetxatu Lizeagak. Eraman Bernaolak. Atzera, ezkerrez nola luzatzen duen, Eta tanto, nola luzatzen duen ezkerrez pelota apezetxeak eta haina hundia ez izateko songi luzatzen du. Bai, oso bizia da, ikusten zaio, mutil bizia da eta bere bizitasun hori badaki. Pelota transmititzen eta oso bizi ateratzen du, bai. Era bizi biltzen da eta pelota ere bizi biltzen du. Emeretzi eta 15, urdinak aurretik, lautantoko abantaila zertzen egon, Asier. Ez, emeretzi eta 15, hori txizetan egoan eta... Alde handia, garai alde handia, bai. Jendez lepo betea dago Beotibar, jendea zutik, hirugarren partidu honetan beteka da izugarria frontoian. Justo ematen da, ona etortzeak. Beñat, sakean. Ongi erantzun Bernaola. Atzera orain. Espaldian tantorik galdu gabe Bernaola, ongi. Antxo, ongi urutzatua. Defentsan erreztasun handia du, rindarra handia dago gorputz horretan. Eta harin mugitzen da gainera. Txokoan, somotel utzitako eta berriz ere begira ezkerrez non jarri duen. Atzera Irazustabarrenak. Antxo orain, diurritu gabe baina bizi. Apezetxea bera, ez, utzi egin dio. Bendeja dagota du alako batean, baina orain ez, orain asko alio du tantoak utzak. Antxoa ona, baina hortzen Lizeaga. Eta nekeari igartzen da, ja, Ai. Eraman, Irazustabarrena, nahiko egin du. Atzera Bernaolak. Tentsioa, nekea, presioa, txokoan. Eraman, lehenengoan. Ai ama, ze pelota eraman duen, hau da katu hau. Bere uro saldu hor. Katu baten moduan mugitzen ditu hankak. Atzera, Aratz, ezkerra irez, Osterritik, ongi, zabalduz gainera. Eta defentsa honegin behartzen diote. Berriz ere hor da. Airearen bila hor, Sotamano Zaratz, atzera, tantonek urrearen balioa du, aiaiai, Lizeaga gezin. Txokoan bikaina. Frontoia gerori behar du, begira armailen itxura. Horietatik asko eta asko Goizuetarrak eta zer nolako poza lehenengo partida galdu dute Goizuetarrak, baina ematen du bigarren honetan oso gertu dutela garaipena. Denak ere lerre eginda, nekatuta. Azte irudia, Einaut lurren eserita eta Ingeru eta Aratz ezker hormaren akurtuta. Partida ona ikusten ari gara, akatsak bai, baino detaile bikainak ere bai. Akatsak bai, baina tanto bikainak adantzari gabe jaialdiko finaliko nena, nire ustez bentzat. Eta ikuskizun oso polita ikusten ari gara ikusten. Ikuskizun oso polita, dudari gabe, armailek ere jantzi egiten dute ikuskizuna. Utzitik gehiora joan gara. Hala da, bai. Eta beteta joan gara etxera. Beti gora, galtzera. Horren bai, Anizeto Lazkano Bizarri arrastoak tendu ditu, frontoitik eta bi kantora bestetik ez dute garaipena urdinek. Pentsaba, Guarten txapeldun izan zen lauterdia baina tapezetxea, Diario Askon ere txapeldun, eta oso gertu du. Ogi berri Miguel Txorroren oroimenezko txapelketa ere,
Bi tanto besterik ez dituzte falta horretarako. Kerrez, apezetxea, atzera, txogodi txokora, zeinen dotorea, pelotaka da, Eutsi Bernaulak nahikoa egin du. Ez da ongi jarri apezetxea, atzera Aratzek, konfiantza zago, Alegiarra, aiztoa zen, baina ongi atera du. Zabaldu, Orlizeak indarra dauka, Bai. Aixa, biltzen ditu pelotak, makina bat pelotari ezautzen ditu, kontragatxatik arazoak dituztena, baina honek ongi biltzen ditu, erraz. Eta urdina beti gora egin duten abarmen, defentsari esker atera dute aurrera partidua, une kritikoetan, eta azken tantoetan apezetxa gainera luzitzen. Eta bizkarra erakusten Aratz. Eutsi Bernaulak, nahiko egin du. Berriz ere Aratzen aukera, apezetxa serre bere buruarekin. Ez delako ongi jarri. Bizkarregi ailegatzen ari da. Bai. Inaulizea, jokoan sartu behar. Eutsi Aratzek. Izeaga, Aixa atzera, Aixa. Eramango du. Eta berriz ere aukerakoan, gaizki sartutako pilote izan dago ere. Bai. Eta dominatu bai, eta Aratz lerre eginda dago, jokatzen ari da, baina lerre eginda eta denbora eskatzen du. Muskularki, eta egin arazoren batzuk ez zate dituen, ez du denbora eskatu, baina nekatuta. Eutxiko zio. Horra, mutila. Bai, eta pena da, inauteko orain ere oparitxoa egitea. Jantzean dutzen zait, arkagailu ustua izango denera. Tanto bakar baten faltan urdinak, baina begira, lerre eginda eta hemen ez dago. Erreketarik. Depositua reserban sartuta dauka. Iazusta barrenak eta besteak ere ez da biltzaz. Aparteko zera. Txaloz! Jendea. Ongi merezitako txalotxak, lau pilotarientzat, baina eta pezetxea sakean. Haze, oiua goizuetarrek. Zerromaz balieturek, partida gehien txuenean bezala. Airearen bila, sartu eginda, ez du eskuan ongi sartu pilota, ongi Bernaola. Aratzek, eraman eta kendu. Bernaola, postetik. Pozatu gabea, sartu egingo da, pezetxea, bizi, dejadaz, erantzun. Hor nahi du, baina kontrario gaizto harrapatu du. Eta pilote ikusten da, distira galdutunean pilotek urdinek gora egin dute eta gorriek behera. Hori da. Bernaola, urrutitik etorri behar, ongi moldatu da alere. Pezetxea, ongi lagunduz. Jabatxo gora ederra da. Ongi pezetxea sartukote da, ez, pasatzen utzi. Atzera ingeru. Eraman eta barruan. Akina bat pilota zail eraman dituzte, bai urdinek. Aurrean zeinatzean, ederra. Ederra, bien tartera eta hortxe bukatu du apezetxeak partida. Ederra. Dejada motzean egin beharrean bien tartera ederki, zabaletik zabalera. Eta ongi merezitako garaipena goizuetarrarentzat eta alegiarrarentzat kurrikulumerako azernolako garaikurra, azernolako txapelketa eta publikoa ere erori beharrean. Guztiz merezitako txapela urdinetzat, aipatu egun bezala hasieran gorriak gehiago zirela ematen zuen, baina ongi utzi dute partidari dira arte, eta gero lanen poderioz eta pilotak gaztatu direnean, nagusitzen, Aratz beti gora joan da, eta pezetxeak bikain nazpatu du eta aprobetxatu du atzeko nagusitasun hori. 12 eta 10 aurretik izan ditugu gorriak, baina bigarren zatian askoz ere gehiago izan dira urdinak, pelota gastatzen joan dira eta eurek beti gora egin duten nabarmen.